Ez dakit non dagoen, zure errua da. Ez, zure errua da. Mutilak, gelditu, agian Alex eskutak eta jolasten ari da. Ikus dezagun. Zu lehenengo joan. Ongi, mutilak, ni lehenengo joango naiz ados. Joan gaitezen Alex aurkitzera. Alex, hemen zaude. Bai. Hori erraza izan da, baina Alex ez dago hemen. Azter dezagun bigarren atea. Alex, hemen zaude? Joan gaitezen Alex aurkitzera. Aizu, ez marrazoa. Beldurgarria izan da, baina Alex ez dago hemen. Ireki dezagun urrengo atea bordizki. Ongi, ados, pixka bat jolastuko naiz, eta gero Alex aurkituko du. Bota ditzagun ur globo batzuk. Itxaron, Alex aurkitu behar du. Azter dezagun A teoria. Alex, hemen zaude? Alex da negarrez. Uf, kaka. Agian Alex hemen dago? Aizu, ez zer da hau. Alex, non zaude? Hau da azken aukera Alex aurkitzeko. Aurkitu dezagun Alex. Non zaude, Alex? Zer da hau, kaka bat? Ez dut hori behar, zer da hau? Armi arma, zer da hori? Alex, non zaude? Ara, maskara bat, hori da behar dudana. Murgil gaitezen. Alex, bai, azkenean aurkitu zaitut. Bai, Alex, azkenean aurkitu zaitugu. Bai, lortu dugu. Bai, lortu dugu. Alex, aurkitu zaitugu. Aizu, ez berriro. Alex, Alex, Zenbat ate daude. zenbat ate? Gaur, 10 era arte nola zenbatu ikasiko dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Zenbakia, lehen. Bat, biba. Excellent. Oh, yes. Bat da, bai primeran. Zenbakia bigarren. Boto interesgarriak. What? Oh, yeah, okay. What? Oops. No way. Ai, ez, dinosauroak. Pauso eskerrera, ha. Zenbakia hirugarren. Aupa, gozoa. Excellent. Fantastic! Great! Woohoo! Wow! Bat bi hirugarren. Laranja ja. Ez, agian ahabia, bat ere ez, agian kiwi. Denak probatuko ditut. Primeran zegoen. Fantastic. Azkena izan da onena. Gela zoragarria. Zenbakia laugarren. Opa, lau diapositiba. Bigarren. Hirugarren. Laugarren. Hori indargarri izan da. Zenbakia bostgarren. Urez betetako globoak. Bosgarren. Bat bi, hiru, lau, bosgarren. Excellent! Oh, yes! Let's go! Yeah! Let's go! Amar lortu ditut. Maite ditut ureztatzeko globoa. Zenbakia seigarren. Hori divertigarria dirudi. Ikaragarria. Bat bi hiru, lau, bost, seigarren. Honekin az gaitezen. Paperra bezala sentitzen da. Ikaragarria. Urrengoan, orbe ez ditugu. Ikaragarria. Minecraft Pikachu. Marshmallow.
Komun bat da. Urrengoan, gelatina bainoa dugu. Zerbait oso handia sentitzen dut. Aupa, maskara bat da. Lulabi. Ondarra daukagu. Wow! No way. Fantastic. Dimple, dimple. Tei jostailu ditugu. Harrigarria izan da, baina nire eskuak zikinduta daude. Garbitzera joan beharko nuke. Zazpigarrena. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpigarren. Zazpigarren. Ikaragarria. Fantastic. Awesome. Zer dago barruan? Aha. Let's go! Wow! Aupa, begira hau. Spiderman da. Katua. Hirugarrena. Great! Superman. A. Batman. Laugarrena. Let's go! Harley Quinn. Bosgarrena. Irubi Bat John. Batman da. Yeah! Gecko. Fantastic. Ongi dago. Zortzigarrena. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzigarren. Zortzi. Orain zaporea asmatzen saiatuko gara. Anana. Mem, kokodela uste dut. Let's go! Hau zagar bat da dudarik gabe. Txokolatea. Yes! Borrokil. Mem, Albert txikoa. Ha, edo agian laranja. Great! Zer da zapore hau? Hau marrubi bat da. Yes! Uste dut mango dela. Gozo-gozoa. Oso gozoa izan da, baina nahiko zaila. Oh, yeah, okay. Bederatzi. Hain beste kutksa. Oh, yes! Bat. Bigarren. Hirugarren. Laugarren. Bosgarren. Seigarren. Zazpigarren. Zortzigarren. Bederatzigarren. Ez, hau ez, Yeah, okay. hau ez, hau ez.
zerbait lortu du. No way. Opa, opa. Oh, yes! Azkenik 10. Atea. Interesgarria, zer daukagu hemen, begiratu dezagun. Fantastic. Excuse me? Blind. Lehen. Bigarren. Hirugarren. Oso astuna. Laugarren. Bosgarren. Aupa, begira hau. Seigarren. No way. Hori da 7. Zer etorriko da urrengoa. Aha. Laime, morea da. Zortzigarren zenbakia. Bai, hori da. Ikaragarria. Bederatzigarren zenbakia. No way. Amargarren. Hei, lagunak, etorri hona. Wow, wow, ederra da. Excellent. Awesome. Hori oso atsegina izan da. Ara, ez. Zer egin behar dugu. Ikusten dut letrak falta direla han. Agian aurkitu behar ditugu luke askatzeko. Baina nola egin dezakegu? Erronka bat alda hau. Luke salbatu behar dugu. Wow. Oh, yes. Oh, yes. Oops. Non dago letra. Ara iristen saiatuko naiz. Opa! Dena divertigarria da, baina non dago letra.
letra. Ideia bat daukat. تماما. تماما. Wow! Zer da hau, non dago letra. Ideia. Ara, letra aurkitu dut, lagunok. Bai. Today. Kaixo. Oso ozen dago. Kaixo, egunon. Oh, yes. Gitarra jotzen aldakizu. Bai, badut. Ez dago letrarik, goazen laguno. Letra hemen egon daitekeela uste dut. Labirinto harrigarria da. Zerbait ikusten duzu. Letra bat ikusten dut. Goazen. Agian hemen dago letra. Wow! Oops! Zergatik hainbeste euli. Wow! Hey! Oh no! Non dago irteera. Hey! Hey! Oh, yes. Wow! Ideia bat daukat. Idatzi dezagun irteera. Ideia ona, hemendik ihes egin dezakegu. Oh, yes. Aupa, funtzionatzen du. Eh. Fantastic! Wow! Nor margotuko du honekin. Excellent! Fantastic! O bat daukat. Awesome! Oh. Non dago letra. Bilatzen dezagun. Oh, yes. Wow!
mutilak. Wow. Agian letra hondarretan dago. Wow. Bilatu dezagun letra. Arria. Ona hemen letra. Letra bat aurkitu dut, joan gaitezen. A. Letra hori. Ai ez labada. Ideia bat daukat. Eraiki dezagun dorre bat. Bai. Uste dut, nahikoa altua dela. 3, 2, lehen. Wow. Letra bat dago. Oh no. Armi arma. Antze bertan. Oh, yes. Fantastic. Askatasuna. Ongi etorri iezgelara. Nola ies egin dezakegu. Zarrailako giltza guztiak aurkitu behar dituzue. Goazen, egin behar dugu. Zer egin behar dugu? Ez dakit. Badakit, zer egin. Arrautza bat. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Artza. Arrautza barruko azukreko toian. Nire txanda. Zer da hori? Batman morea. Ikaragarria. Hau niretzat da. Nire txanda. Slimea. Urezko slimea. Nire eskua kola bihurtu da. Oso itxaskorra. Nire txanda. Eskumuturrekoak. Iban, mesedez, eman aldidazu bat. Ez, barkatu, dagoeneko sorpresa bat izan duzu. Zeharro eskaratzailea. Non dago giltza. Lagunok, jostailuzko euli bat da. Uste duzu giltza hemen dagoela. Bai, noski, bakarra falta zaigu. Ongi. Giltza. Lan bikaina. Baietz, Zazpi gehiago falta dira. zer da hori? Giltza bat dago. Baietz. Min ematen du.
Fantastikoa! Lortu duzue! Baietz. Sei gehiago falta dira. Bi gehiago. Giltza. Polita! Aupa. Uste dut, lortu dudala. Azkena. Azkena. Giltza. Aupa! Badakit zer egin. Aupa. Oh, bikain! Zenbakia 5. Aupa. Aupa. Oso itzela da. Petzak politak dira, baina beste zerbait lehertu nahi dut. Uste dut globo horietako batek giltza bat daukala barruan. Azkena, uste dut giltza hemen dagoela. Bai. Giltza. Giltza. Ia irten egitera goaz. Giltza bat dago. Uste dut lortu behar dugula. Nola. Ai, ez, hemen trabatuta nago. Maria, saiatu zaitez. Ez dut ahal. Alex, orain saiatu zaitez. Giltza bat lortu dugu. Primeran! Bai, bai. Begira, Maria. Uste dut letra hauek jarraitu behar ditugula. Oh, Hey. Bai, bai. bai. Lan bikaina!
ikaragarria. Oso itzela izan da. Alek, ez etorri berriro. Ai, ez, salba gaitzazu, Steffi. Lagundu mesedez. Dasha, Alex, zer gertatu da? Steffi, begira, ara korrika egin behar duzu. Sorte on, Steffi. Nem, zer egiten du botoi honek? Off. Gakoa lortu dut. Ei, Steffi, ez ahaztu guri buruz. Azkar egingo dut. Uste dut dena ondo egiten ari naizela. Goazen hemendik. Zerbait txarra gertatu aurretik. Dasha, begira, gako urdina lortu dut. Zer egin behar dut orain? Bai, funtzionatu du. Bai, egin duzu, Steffi. Eskerrik asko, Steffi. Alex, korrika egin.